Jakizak xreme, ehai sekulan izan orain bezain libre. Eza! Eta bai, nik emanik dauzkak erakundeak. Zen instituzioak? Bistan dut ez, instituzioak nik dauzkak. Ordea hik, legebiltzara, aldundia, sailburuak, lehendakaritzak, EEP, Eskuadaren erakunde publikoak. IEHE, IPA, Euskal Herriko Herri Elkargoa. Ertzaintza, Foru Zaingoa, Foru Zaingoa, Ogasuna, Sailburuak, Eskuduntzak, zer nahi dut gehiago? Aireko espaziorik? Hitz hori homologatua beha nazioartean. Bai, naski? Hala, beraz nik daukat. Sakarrenera!